Egunon guztioi, nahi tokatu zait astea, ez dakit, nik 3 gauzei buruz dauzkagun 5 minutu hauetan, 3 gauza edo 3 gai nahi nituzke jorratu. Alde batetik, nire lan ibilbidea zein izan den kontatuko ezuet, oso labur. Batez ere, nik lan egiten dudan esparruan zeintzuk diren aukerak, eta zergatik pentsatzen dut esparru interesante bat izan daitekela, zuentzako. Eta azkenik, nire ibilbide profesionalen eta nire inguruan nolako gaitasunak eta nolako kompetentziak eta nolako habilidadeak pentsatzen dut eta oso habilidade oinarrizkoak dira, baina nolako habilidadeak ikusten ditugu benetan baliagarriak direla. Orduan, hasita, nire ibilbidea nik kazetaritza ikasi nuen, aspaldi, kazetaritza ikusi nuen, zergatik ikasi nuen kazetaritza. Kuriosidadean eukalako, gizarte harremanak, politika, nazioarteko harremanak, gizarte ematen diren gatazkak eta arazoak ulertzeko eta esplikatzeko baita ere, esplikatzeko interes hori. Lan egin nuen garai batean komunikabide batzuetan, eta lehenengo gaztean nintzelarik ikasi nituen lehenengo gauzak ze izan zen, edo gazetaritzan ibiltzeak zer erakutsi zidan, eta nik uste erakusketa importante bat izan dela nire ibilbidean. Gauzak ulertzea eta esplikatzen gai izatea. Eta hori importantea da, ze askotan ere ulertzen ditugu gauzak, baina ez daukagu gauzak ondo esplikatzeko, bestei ondo esplikatzeko eta garbi adierazteko eta kazetaritzak aukera hori ematen du. Gai ezberdin askoren inguruan, agian ez oso sakonki, baina gai ezberdin askoren inguruan informazio biltzeko, informazioa ulertzeko, informazioa prozesatzeko eta informazio hori bestei erakusteko gaitasuna aukitzea. Egia da, kazetaritzan munduan eduki nuen ibilbidea motza izan zela, zeren segituan 10 urte edo kazetari ibili nintzela, proposatu zidaten ikerketa eta dokumentazio zentro batean lan egitea. SIS, Egia Karaga Fundazioko ikerketa eta dokumentazio zentro batean lan egitea. Kazetari bat behar zutelako, publikatzen ziren aldizkari akademikoak eta pixka bat gestionatzeko. Zer da, ordu hori 86an izan zen, orain dela 30 urte, niri zuen adinean edo zu baino gazteagoan nintzela esaten ziguten bizitza guztirako lanak bukatu egin zirela. Nik egia esateko nik eta nire taldean lan egiten dugun askok urte asko, 20, 25, 30 gehiago pasa ditugu enpresa berdinean lana egiten. Eta zer da egiten duguna gure SIS ikerketa zentroan, batez ere ikerketa egiten dugu, ebaluazioa egiten dugu, planifikatu egiten ditugu baita ere, informazioa eskaintzen dugu alor jakin baten inguruan, da dira gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak direla zahartzaroa, direla pobrezia, dela gizarte bazterketa, etxerik gabekoen problemak, familia politikak, hor badago eta krisi guzti hauen atzean eta krisi guzti hauen ostean zer ikusi dugu, guk lantzen ditugun arazo hauek, gero eta zaintzen mundua adibidez, gu lantzen ditugun arazo hauek, gero eta garrantzi gehiago daukatela gizartean. Eta norbait egon behar dela, unibertsitatearekin batera, instituzioekin edo politikoekin batera, eta lanean ari diren tekniko guztiekin batera, nolabait politika horiek diseinatzen, politika horiek ikertzen, politika horiek ebaluatzen, hor badago, nik esango nuke gaur egun betetzeko zaila dan bete behar bat. Eta da, ikerketa, da ebaluazioa, da planifikazioa, da erakunde publikoei laguntzea politika onak egiten. Eta hori da, batez ere guk egiten dugun lana. Eta ze gai diren jorratzen dituguna, esan dizkizunak. Alde batetik gero eta pobrezia arazo gehiago dauzkagu gure gizartean, gero eta gizarte ezberdintasuna gero eta handiagoa da, zaintzen krisi batean gaude, gero eta pertsona gehiago daude gure gizartean zaintza behar dutena, nola baiteko
dependentzia edo urritasunak edo minusualea dauzkatenak eta nolabaiteko zaintza beharra daukate, gero eta jende gutxiago dago zaintzeko prest, lehen emakumeak zirelako, familiko emakumeak zirelako zaintzeko prest zeudenak, eta gaur egun emakume horiek lanean hasi direnez, etxetik kanpo lanean hasi direnez, zaintzeko gai ez daude. Orduan hor badaude gizarte arazo eta gizarte behar asko, eta gure lana, eta nik uste zentzu horretan nire ibilbide horretan oso interesantea izan dela pentsatzen dut, behintzat nire ikuspegitik, behar da norbait politika horiek ikertzen, ebaluatzen eta bar. Eta zeintzu diran nire ibilbidean baliogarriak izan zaizkidan, edo nik pentsatzen dudana baliogarriak diren gaitasunak edo habilidadeak, eta oso oinarrizkoak dira. Nik 3 edo 4 esango dituzke. Bat, lan munduarekin zerikusia ez duten esperientzia lortzea eta zaintzea. Eta zuek zaudete gaur egun adin horretan. Nik lehen Joanekin hitz egiten nuen, zerbait gaitasun batzuk badakit ez ditula unibertsitatean, nik gaur egun ditudan gaitasun batzuk, edo pentsatzen dudala ditudala, ez dituen unibertsitatean lortu, baizik eta voluntariotzaren munduan lortu nituen. Voluntariotzaren munduan, kirolaren munduan, nik uste ezinbestekoa da, benetako lan proiektua gestionatzen ikasteko, lanarekin zerikusia ez daukaten esparruetan ibiltzea. Eta gazte, eta denbora daukasunean, eta gazte zaretenean ibiltzea. Nik uste guk adibidez kurrikulum bat baloratzeko orduan oso kontutan hartzen dugu, ez bakarrik akreditazio akademikoak, baina baita ere lanetik kanpo nolako ikasketak, nolako ezagutzak eta nolako irakaskuntzak eduki dituen pertsona horrek. Nik uste hori ematen ditula gaitasun batzuk, gero bizlan ibilbide guztian baliogarriak izango direnak. Beste gaitasun bat da asko irakurtzea eta ondo idaztea. Eta egia da gaur egun medio audiovisualak irabazi dutela beste presentzia bat eta beste eragin bat, baina gure esparruan behintzat, eta nik uste gaur goiz osoan landuko ditugun gaien esparruan, asko irakurtzen ez duenak eta ondo idazten ez duenak arazo handiak edukiko ditu. Eta ondo idazteko bi gauza behar dira, alde batetik asko irakurri eta beste alde batetik ideiak argiak eduki, baina gaizki idazten duenak ez du inoiz gure mundu honetan, humanidadeen mundu honetan, benetako aukerak edukiko ibilbide profesional batean aurrera egiteko. Baita ere, azpimarkatu nuke, evidentzia bat edo sinplekeria bat, baina da hizkuntzen garrantzia. Hizkuntzen garrantzia guk oraindik ikusten dugu guk gure lanaren puntu importante bat da jakitea beste herrialdetan zer egiten den. Erresuma Batuan, Frantzian, Alemanian, Estatu Batuetan zer egitea. Ezinbestekoa da hizkuntzak ondo menperatzea, ezakit nik sepultuteraino, esango nuke gaur egun oraindikan hizkuntzak ez ditugula nahiko menperatzen, inglesa eta alba da frantsesa menperatzea gure esparruan ezinbestekoa da, eta uste horri ez diogula garrantzi nahiko ematen. Eta beste bi gaitasun edo ezaugarrekin bukatuko nuke. Importantena kuriosidadea da. Gure lanetan behintzat, ezakit, hemen azalduko diren beste ibilbide batzuetan, baina nire ibilbidean zerbait izan baldin bada importantea kuriosidadea izan da. Kuriosidadea jakitea, eukitzea, gauzak ulertzeko, munduan zer gertatzen den, zure esparruan zer gertatzen den, eta prozesu horiek ulertzeko kuriosidadea. Eta bigarrena eta honekin bukatzen dut, implikazioa. Implikazioa badakigu denok zein dan lan merkatuaren egoera, baina implikazio hori gabe ez dago ibilbide profesionalik. Ibilbide profesionalik garrantzitsua da hasiera batetik edozein proiektutan pertsonalki inplikatzea. Hori ezinbestekoa da, eta nik uste kuriosidadea eta implikazioa bi ezaugarri horiekin errez dela aurrera egitea edozein ibilbidetan. Eta besterik ez. Vale.